Ilargiari behatzen zenioten? Ba, asko behitzen ziren. Asko. Orduan ez zion oin bezalako telebistaek eta irratik eta ezer eta lehenaukok asko giatzen ziren ilargikin, ba, asko behitzen zuen, ba, por ejemplo, galtzerdik eiteko ari eiten zan, eta hilean noiz garbitu bartzan bai, arbola ba bota bartzan ere bai, txerri hil bartzan ere bai, difentzia hundi emenzion horre itzeko gauza askotako behitzen zitzaion. Baina gu, orduan ume ginen eta ez genduen hainbeste jabetzen, baina gure gurasok hortik giatzen ziren, dana giatzen ziren, bai. Ilargikin ze handia zion, gauza askotako, Bai. Eta nik egia esan ez dut hori gauza hori gehiagik kontun hartu, ba, igual emakumezkoa izan da gutxixiego beti gurasok, aitona eta gurasok eta ibiltzen ziren gauza horrekin, baina asko behitzen ziren. Guain hil behar deu, porque hilbera da hau hil behar deu, eta beti horrekin giatzen ziren, bai. Asko, porque orduan ez zion ez irratik, ez telefonoik, eta ez argik eta ez ezer, ez erretzion, eta hori dana nik ezautu dut, Baina, segun ze ilargitan botatzen zan, ba, ura sano egoten zan beti. Ze ilargitan zatik eur batzu, die ilargi baten, eta beste batzuk beste ilargi. Esaten duen, lurren beti ze izaten da, por ejemplo, patatea, zanahorie, arbire bai igual ez dakit, da gauza horik, erremulatxa, da gauza horik hilberan. Eta hilberri oilgora, horik hilarrak, goien, frutue goien ematen duenak. Tomateke bai, bainak, ba hori, bai. Ilargi behitzen zenioten? Bai, asko. Ni beti dut ilargi. Eta hola, ilargi nola da honen landa? Ilargi betetzen nahi danen. Gora dikonen, gora. Ilargiari behatzen zenioten? Bai, egiten di bai. Arbola botatzeko garaien da horitan, behiratzen zaio ilargi, bakutze bere garaien botatzeko, gero iraupen gehiago euki dezaten, arbolek. Bale, hola jakiten zenuen noiz landa arbolak eta... Landatu baino lehen gehiago behitu hartzako noiz bota behar da. Bota behar da. Zertako gehiago erabiltzen zenuen ilargia? Botateko, mozteko. Bai, arbole botatzeko. Esan ja. Batzuk hilberrin bota beharreko izaten dira, beste batzuk hilberan. Hilberriko tie, Pagoa. pagoa. Ejemplo, adibide bat, pagoa. Aritze hilberako. Hilberan, aritze. Nola jakiten zenuten noiz landatu arbolak? Noizean landatu, arbola landatzen die, negu garaien, neguti udaberri hasiera bitarte hortan. Azaroti, apilea bitarte hortan.